Lehenik eta behin, Demiguela auziak duen larritasuna ezagututa, ezin dugu ulertu pasatzea 6 urte baino gehiago prozesua hasi zenetik. Eta goratu behar du gainera, 26 goi kargu EAJ-arenak inplikatuta daudela kasu honetan. Bigarrenik, benetan espero dugu, atzerapen honen atzean ez egotea ez interes politikorik edo ez elektoralik. Eta gardentasunan ezenean, eskatu nahi duguna da, lehenbailehen epaiketa izatea. Hirugarrenik, EH Bildurentzat ezinbestekoa da kasu hau argitzea. Jakitea benetan antolatutako trama egon den ala ez. Ze triste litzateke Araba ustelkaren mapan ere egotea Madrilen edo Valentzian geratu den bezala.